zaharrak, irrati aurrekoak eta ibiltzen naiz hor, behira horregatik ezagutu nuen zuen mendalo txirriztaka sandiate hemengo Elizontako kapila hori izan zala, hori mundu erdian bizitzeaz aparte, berso paperak egitak izan ziren bere pareien lehenetakoak. Luze da, nahiz hasiko. Esplikatzen hori izan zen, ze gogoan daukat unibertsitatean ginala espaldiko denboretan. Hori zala kantuan baten mengoa sekuran ez dut jakin hor zan. Eta segurki zuen arteko bat veteranoa behar du orain. Eta are kantatu zuen kantua kili mon. Olako zerbait eta nintzen begiratzen Kilimon da Antonio Zabalaren liburuan. Eta uste dut aurten nahi duzuela goraipatu Mendaroko bersoegilea da personai bakana txirriztaka da Kilimon godukia, berak esaten zuen bere buruz. Koplatxo batzuk garai hartako ere bai, baina Bizkaiko Txorierrikoak, Lezamako Andres Lejarragari ikasi bezala, Zazpinobio.